eta iritziak defendatzen, hori bai, bozeramale puntual izatetik, EH Bilduko Nafar Parlamenturako zerrendaburu izatera igaro da Laura Aznal, egunon? Egunon. Bueno, erronka potolo hartu duzula esku artean, ez dakit konbentzituta ote zauden erabakiarekin. Guztiz konbentzituta, bai. Azta batetik pixka bat harrituta, pixka bat gaindituta proposatu zidatenean, baina orain iluzioz beteta gogoarekin, eta esan bezala, oso konbentzituta bai. Bueno, entzun zaitugu, legegintzaldi honetan zehar esan dugu, bozeramale puntual bezala edo EH Bilduko proposamenak defendatzen, baina orain esan dugu parlamentuko zerrendaburu izatera igaro zarela, aurkeztu iguzu apur bate zure burua, nor da, Laura Aznal? Bale, pues begira, 50 urte ditut, Iruñakoa naiz, ekonomia ikasi nuen Iruñan, Nupen, ikasketak bukatu ondoren berehala Bartzelonara joan nintzen lan egitera, hor 3 urte eman nituen automobil gintzako enpresa batean, gero ona Nafarroara itzuli nintzen, lan egitera Volkswagenen, han egon naiz 20 urte baino gehiago, finantza, erosketa eta kalitate sailetan. Eta, bueno, pues, alemana ikastera hasi nintzen ez, 14 urtekin hori dena, horren esker lana aurkitu nuen oso erraz. Baina horrek ere nire karrera profesionala pues, baldintzatu eta bideratu zuen, eta horregatik automobilgintzaren sektoreko enpresetan iaia beti lan egin dut. Hala ere, beti arlo pribatuan lan egin dut, baina hala ere beti gustatu zait askoz gehiago arlo publikoa. Horregatik, ekonomia aukeratu nuen bere garaian eta ez enpresa. Esan bezala, beti gustatu zait askoz gehiago zerbitzu publikoen arloa, eta, bueno, beti izan naiz pertsona konprometitua, kritikoa, zerbitzu publikorako bokazioarekin, eta begira, pues orain hemen nago. Azken urteak horretan. 2015 urtean ja, udalean sartu nintzen, hemengo udalean, Ezkabarteko udalean, zinegotzia izan naiz legealdi bat, oposizioan egonda, baina asko ikasi nuen udala oso eskola ona delako, eta esan bezala, pues begira orain Euskal Herria Bilduko zerrendaburua, bai. Aipatu duzu beraz ekonomilaria ikasketaz, zure bizitza profesionala behar bada gehiago orain arte arlo pribatuan, baina azken boladan sektore publikoan zuk diozun moduan, pentsatzen dut arlo pribatuan zein ekonomilari gisa ez izan dituzun irakaspen guztiak baliagarriak izango direla nolabait ere, ez da arlo instituzionalean, are gehiago behar bada ez da bizi ditugun garaik atramilatu hauetan. Bai, oso garrantzitsua, arlo pribatuan asko ikasten da ere, eta batez ere, ez dakit nola esan, bizitza realean gertatzen den gauza guztiak ikasteko, eta gero arlo publikora eramateko. Zan edut, gatazka laboralak lehenengo eskutik ezagutzea, aurrekontuen arazoak ezagutzea hori dena oso lagungarria da. Bai, oso lagungarria da, eta instituzio publikoetara hori dena eramatea, pues, funtsezkoa dela iruditzen zait, batez ere bizitzen ari garen unean eta momentuan. Aipatu diguzu, izatez bazarela ez da konprometitua, kritikoa beti izan duzula interesa ez arlo publiko horrekiko, baina gauza bada interesa edukitzea eta beste bat jauzia egitea, ez? Nola hartzen da edo zergatik hartzen da erabakia politika gintzara jauzi egiteko? Zergatik hartu zenuen zuk alegia? Begira, ni hasieratik guztiz identifikatu naiz EH Bilduko proiektuarekin. Eta benetan, irmotasunez sinesten dut gure proiektuan. Horregatik, 2019 urtean proposatu zidatenean parlamentura etortzean, niretzat benetan oso aldaketa sakona izan zen. Oso aldaketa sakonan pertsonal mailan, egunerokotasunatik, erosotasunatik ateratzea, ez da batera erraza, baina egia esan da, oso gustora nago, gure ekipoa parlamentuan luxua da, nire ustez, eta esperientzia oso emankorra izaten ari da niretzat. Eta esan bezala, benetazko arazoak ezagutzea, oso emankorra eta oso positiboa iruditzen zait. Gero, zerrendaburu izateko proposamena egin zidatenean,
pues, ez nuen ez espero, ja esan bezala, hasieran pues, pizka bat harrituta, baina gero, zorionekoa eta batez ere eskertua sentitu nintzen niretzat ohore handia, erronka erraldoia, pertsonal mailan eta erronka politikoa ere, baina, bueno, pues, konfidantza osoa daukat, nigan konfiantza jarri dutenengan, beraz, oso animatuta eta gogoarekin. Berala helduko diogu nola horre ikusten duzun, ez? Datorren urtean abiatuko den legegintzaldi berri horri, baina esango dugu agintaldi berri horri nolabaiteko oinarri sendo batekin ere abiatuko dela, batik bat legegintzaldi honetan nolabaiteko erroak ere sendotu direlako, adibidez, PSN-erekin izan duzuen. Ez dakit sintonia ona, ez dakit nola definitu beharko genuken, baina behintzat bai markatu duela, ez dakit harreman sendotu berri batzuk PSN-erekiko, hainbat gaietan aurrera pausoak lortu dituzue, nola definituko zenuke zentzu horretan agintaldi hau? Azteko, esan behar dugu eta beti esaten dugu legegintzaldi hau oso berezia izan dela. Ez ohikoa baldintzatuta, esan dugu COVID-aren pandemia, gero Ukrainiako gerra, orain zuteak, baina PSN-erekin harremana guztiz aldatu da, bai, hasieratik aldatu da, baina nik uste dut PSN ulertu duelako, gurekin hitz egin behar duela politika ezkertiarrak egiteko. Nik uste dut haiek ulertu dute EH Bildu erabakigarria dela, determinantea dela, eskuinaren politika baztertuz eta herritarren eskubidetan aurrera egiteko. Guk bagenekien ez zela bat ere erraza izango, PSN-erekin, baina esan dezakegu argiak eta ilunak egon direla legegintzaldi honetan. Alderdi positiboak nabarmentzeko bai daudela. Pues begira, 3 aurrekontu akordioa egon dira. Akordio horietan gure eragina batez ere neurri sozialetan eta giza eskubidetan esan dira. 0, 3 hezkuntzan, kultura arloan, osasungintzan, hezkuntzan, pentsioen arloan, tokiko finantzazioan, tokiko garapenerako neurrietan. Oso lege garrantzitsuak tramitatu dira. Gure ekarpenekin eta emendakinekin, esate baterako aldaketa klimatiko legea, etxe bizitzarena, deslokalizazioa ekiditzeko legea, gauza positibo asko esan dezakegu. Ilunak ere egon dira. Eta, bueno, esan dezakegu, gobernuak adierazi duen eta adierazten duen Madrilekiko mendekotasuna oso kategarria iruditu zaigu, begira adibidez pandemian oso argi geratu da. Gero, ambizio falta neurri estrukturalak hartzeko, ereduaren aldaketak sakonak gauzatzeko guztiz beharrezkoa dela gure ikuspuntutik. Hizkuntza politikan zer esango dugu? Ikusi dugu borondatearen falta eta betiko konplexuak PSN-eren aldetik. Eskuinaren lehentasunei hemen egitea, zer gertatu da pai ereduaren legean, erlijioko irakasleen legean, bueno, pues, gauza hobetzeko asko, eta gai korapilotsuak bai fiskalitatearen inguruan, hizkuntza politikaren inguruan. Gero, bueno, gobernua osatzen duten alderdien desadostasunak ere egon dira, oso garrantzitsuak egon dira, eta kaltegarriak izan dira, adibidez pentsa dezagun orain bidezarien legearekin gertatu dena, etxe bizitzaren legearekin gertatu dena, hori dena izan da Navarra sumaren mesedean. Eta, bueno, espero dugu ja bukatu dadila hori. Baina, bueno, esan bezala, eta orokorrean ja bagenekien ez dela erraza izango, baina balantzea uste dut nahiko positiboa izan dela. Bueno, 2015an EH Bildu lehenbiziko aurkeztu zenean hauteskundetara ez aldarrikatu zuen, Nafarroan zehazki ez aldaketaren gobernua osatzera edo bazetorrela, osatu zen, Iruñako alkatetzan kasu. Bueno, horrek ekarri du, hainbat urte pasatu dira hortuz geroztik, gaur egun, non esango zenukete dagoela eskuina Nafarroan, non kokatzen duzu esaterako Navarra suma?
Nik ikusten dudanean oso gaizki ikusten du Nafarroako eskuina. Pentsa dezagun 8 urte gobernatu gabe, erabat kaltegarria izan dela jentzat, oso minduta ikusten zaie, oso urduri daude, oso urduri, baina gakoa da ez dutela proiektu politikorik Nafarrorako, argi da, oso oposizio zakarra suntzitzailea egiten ari dira, guztiz erabat zatituta daude, erabat zatituta iritsiko dira hauteskundetera. Nik uste dut, esan dezakegula deskomposizioan daudela, nik esango nuke hori behintzat, eta esan bezala ez daukate proiekturik eta alternatiba sendorik Nafarroarako. Uste duzu beraz, nola baitere ahulduta datorrela eskuina Nafarroan datorren urteko hauteskundetara begira, eta Laura Aznal nola iristen da zerrendaburu gisa? Ez dakit jarri ote diozun helbururen bat zure buruari? Bai, noski, nire helburu nagusiena izango da lan egiten jarraitzea gure proiektua indartzeko Nafarroan, gero eta indartsuagoak eta erabakigarriagoak izan gaitezen Nafarroan, zergatik hori positiboa izango baita Nafar jendartearentzat, zalantzarik gabe. Beti gure proposamenak, gure lorpenak pertsonen guztien eskubideen mesedetan direlako. Nik uste dut oso argi geratu dela legegintzaldi honetan ere. Horretarako, noski, eskuina baztertuta geratzea funtsezkoa da, eta gehiengo aurrerako jak artikulatzea ere. Beraz, hori izango da nire helburu nagusiena zerrendaburu bezala, baina EH Bildu Nafarroaren helburua ere. Lehentxago argilunen artean zerrenda luze bat aipatu diguzu. Ez dakiz zentzu horretan zen gaietan nahiko zenuken aurrera urratsak ematea datorren legegintzaldian, ez dakiz zen gain nahiko zenuken esaterako lege bihurtuta ikusi? Nik uste du datorren hilabeteak zailak izango direla, ez bakarrik Nafarroan, baina Nafarroan ere, egoera nahiko komplikatua izango da, krisia, dator eta ja gaude krisian. Beraz, gure ustez eta nire ustez ezinbestekoa izango da autogobernuan jauzi bat emateko, jauzi garrantzitsu bat ematea, herritarron ongizatea bermatzeko. Hemen Nafarroan erabakiak hartzea guztiz beharrezkoa izango da, funtsezkoa izango da, zerbitzu publikoak indartzeko eta hobetzeko ere, enplegu duina bermatzeko, udazkenean etorriko dira gatazka laborala batzuk, hori argi dago, eta horretarako enplegu duinaren alde tinko lan egin behar dugu, gero aberastasunaren banaketa justuago lortzeko ere, horretarako fiskalitatearen eremuan aurrera egin beharko dugu eta ambizio handiago lortu beharko dugu, zalantzarik gabe. Osasun sistema publikoa indartu behar dugu ere, eta osasun legea blindatzea funtsezkoa izango da. Oinarrizko errentaren legea egungo beharretara eta etorriko diren beharretarak egokitzeko oso garrantzitsua izango da. Hemen Nafarroan badaukagu oso erronka handia ere 0-3 hezkuntzarekin, 0-3 hezkuntza, benetako hezkuntza zikloa izatea lortu behar dugu, zikloaren dointasuna eta kalitatea bermatuz, eta gero euskararen lege berria noski, zonifikazioa gainditu behar dugu bai ala bai, eta hizkuntza eskubideak bermatuko duen legearen alde
lan egiten jarraitu beharko dugu. Bueno, bagaltzak bete lan pentsatzen bat egiteko dauden oraindik ere Nafarroan. Laura, zure izendapenaren berri ezagutu aurretik jakin genuen, bazken urteetan, Nafarroko EH Bilduko aurpegi nagusi izan den esango dugu jako txartean, Bakartxo Ruizek ez duela jarraituko karguan, pentsatzen dut berak ere utziko duela noski utxunea. Gainerako parlamentariak momentuz ez dakigu jarraituko duten, baina nola nahi ere, ez dakit baduzun aurreratzeri, zer nolako taldea izango duzuen? Azteko nik esan nahi dut Bakartxo joango da, eta oso utxune, alde batetik oso utxune handia utziko dugu. Esan behar dut Bakartxo Ruiz EH Bildun erreferente bilakatu dela, bere lanari esker, bere gaitasunari esker, oso paper garrantzitsua jokatzen du, oso rola funtsezkoa dauka, baina nik esan nahi dut ere, Bakartxok ez duela alde egingo, Bildu geratuko da, beste modu batez, beste plano batean, eta zorionez bere ekarpenak, ideiak eta bere lana izaten jarraitu ahal izango dugu, zorionez oso beharrezkoak direlako. Bestaldetik, EH Bildu proiektu sendoa da, hori da gure indargunea, justu hori da, ez dela pertsona, proiektua dela, eta ez da bat ere proiektu pertsonalista. Bakartxo izan da, zerrendaburu, orain nire dagokit, baina EH Bildu Nafarroan oso errotuta gaude, ekipoa handia gara, sendoa gara, EH Bildu lehenengo indar municipalista da, Nafarroan, 40 alkatetzarekin, eta, zerrendabururi buruz, oraindik ez dakigu ezer prozesu hori, udazkenean hasiko da, baina ni ziur nago, jende oso gai eta oso prestatuta etorriko dela parlamentura, eta etorriko zaizkigun erronka guztie aurre egiteko oso gai eta oso prestatuta, zalantzarik gabe. Laura, elkarrizketa amaitzera goaz, abia puntuan eskatu dizugu zure burua aurkeztu dezazula konta iguzula nortzen Laura Azenal, eta aipatu duzu Iruñarra zarela. Hor nonbait ikusi dugu zure bizia baitzat eman duzula Txantrea, Mendabia eta Arre artean okerez banago, Nafarra edo zein kasutan, eta Nafarroan bezala pentsatzen dut desiatzen izango zarela San Ferminetarako. Esango dizut gauza bat, egongo naiz hemen Iruñan 6 eta 7, eta gero alde egingo dut. Jende asko ekartzen duen autua da hori, ez da? Ezakit, gogoarekin, eta asko gustatzen zaizkit San Ferminak, baina ez dakit, zerotik infinitora joatea, kezkatzen nau, pizka bat, eta ez dakit, uste dut jendea gogoarekin dago, baina ni lasaitasun pizka bat behar dut ere, eta pilak kargatu behar ditut, porque gero datorren lana handia izango da, udazkenean, beraz, egun batzuk kanpoan egotea, eta gogo bat ere gaizi. Balde neurrian disfrutatu Iruñako San Ferminetaz, eta gerora hartu behar duzune deskantxo guztia gaurkoz onarte. Laura Azenal, eskertzen dizugu gure deiari erantzun izanagatik besarkada bat. Mila esker, plazera mundia, agor, gerarte.